Zazpiak bat gure ametsa dela oroitzeko baino Euskal Estatua eratzeko bere engaiamendu osoa agertzeko baliatu nahi du sortuk aberri egunaren ospakizuna. Europako herri zahar honek estatu berria eratzeko duen borondatea nabarmendu nahi dugu Euskal Herrian zein Euskal Herritik kanpo bizi diren aberkideen aurrean. Itotzen gaituzten loturak hautsi behar ditugu eta bide horretan independentzia ezinbesteko tresna dela uste dugu. Egun, gure herriak pairatzen duen krisi ekonomiko gordinak inoiz baino gehiago agerian uzten du erabakiak hartzeko gaitasunak ez duen herriak ezin duela justizia sozialean eta eskubideen berdintasunean oinarrituriko geroa eraiki. Alta, gure hizkuntza eta gure kultura bizirik nahi ditugu, gure herriaren ongizatea bermatuko duen eredu sozioekonomikoa bultzatu nahi dugu eta nola ez, gure herriak nahi duen bake eta normalizazio politikoa sustatu nahi ditugu. Horiek denak aldarrikatzeko itsasun eta Iruñan antolatu diren ekimen zabal eta anitzetan beste eragileekin batera parte hartuko dugu sortuko militanteok. Diasporan antolatu diren ospakizunetan parte hartuko duzuen aberkide guztiak gogoan izango zaituztegu ere. Euskal Estatuaren sorrera gure helburua izanik, askatasunaren bideak urratsak emateko nahia berrestera gatoz, eta bide horretan Euskal Herritar guztiok gure herrian zein diasporan bizi direnak bizilagun zaituztegula adierazi nahi dugu. Geroa irabaztera goaz. Gora Euskal Herria askatuta!